Ebakuntza ondoren, esnatze salara pasako zaituzte eta bertan anestesistak vigilatuta 2 ordu egongo zarete gutxi gora bera. Dena ondo balin badago, 2 ordu horiek pasata gelara igoko zaituzte. Operazio ondorengo lehenengo ordutan, maskuriko sonda batekin egongo zarete. Hasieran normala izaten da gernuak kolore gorrixka edukitzea. Sonda hori 24 ordutan kendu egiten dugu. Operazioan bertan, giltzurrunetik maskurira doan odi istu hau, kateter istu hau jartzen dugu, normalean ureterra ondo zikatrizatzeko eta kolikoak edo minak ez edukitzeko. Ondoren, etxera joango zate kateter honekin barnean eta 2 astetara edo kenduko dugu konsultan bertan. Operazio mota hauekin, normalean gau bat pasatzen ez dute ospitalean eta hurrengo egunean dena ondo balin badago etxera joan zaitezkete. Nefrolitotomia perkutanea ebakuntza egiten dugunean aldiz, 3-4 eguneko ingresua izango da eta ingresuan bertan nefrostomia bat edukiko duzue hemen bizkarretik, normalean etxera joan aurretik kentzen duguna. Etxera joateko garaian, altako txostena emango dizuegu eta bertan adieraziko dugu noiz etorri behar duzuen kontsultara kateterra kentzeko eta noiz etorri beharko duzuen rebisiora. Rebisio hori baino lehenago, radiologiatik deituko zaituzte ekografia bat egiteko.